Teloiak gora igo behar dute, ze teloien atzean beti dago bizitza, dago jakinduria, dago jakin mina, jolasa, talde lana, eta azken batean teloi horiek igo egin behar dira, guk hori ikusteko, ispilu hori ikusteko, talde lanean sortzen dena, eskoletan, eta bizitzan sortzen dena, hori partekatzeko. Uste dut oso importantea dela, gure gizarteak hori lantzea. Teloi horren atzean dagoena, landu, erresponsabilidadearekin, ardurarekin, talde lanean, amestuz, sormena landuz, jolastuz, divertituz, eta hori dena partekatu, eskaini. Ez dago gauza ederragorik jendeak eskaintzea baino eta partekatzea baino publikoarekin. Eta publikoarentzat ez dago gauza katartikoagorik, zerbait ikusi, ederra jaso eta emozioek bustitzea baino, ez? Eta hori da azken batean teloiak horregatik igo behar dute, gora igo behar dute. Emozioa da, ikastaroaren ardatza edo hori da bizkarrezurra, ez? Azken batean, guk beti esaten dugu, eskoletan eta eskoletan hau eta bestea. Eta ez gara konturatzen eskolek zenbat gauza jaso behar duten edo zenbat ardura dauzkaten. Guk tresna hau egin dugu. Eta tresna hau ilusio handiz, gogo handiz eta emozio handiz egin dugu partekatzeko. Iruditzen zaigu eskoletan antzerki egitea ezinbestekoa dela, ikasteko tresna bada, elkarbizitzarako tresna bat, eta iruditzen zaigu hori ez dela nahikoa, ikasi egin behar dugu hori nola partekatu. Horregatik ikastaroan egongo dira 4 pertsona, hemen liburuan agertzen dira askoz gehiago, baina egongo dira 4 pertsona urteetan eskarmentu handia dutenak, Alaitz Olaizola, Amankai Gaztañaga, Anart Zuazoa eta Virginia Imaz. Bakoitzak alor ezberdin bat landuko du, eta, ni ere egongo naiz, nola ez, eta pixka bat antzerkia nola landu daiteken eskoletan, teloiak igo aurretik. Urtean zehar, ze arazo aurkitu ditzazketzun, eta erabat praktikoa izango da, ze ariketak, baina oso garrantzitsua da esatea, antzerkia azken batean bizitza dela, eta tresna hauek eskoletarako balio dute eta bizitzarako ere bai. Jolasoien bitartez, oso praktikoa izango da. Tresna horiek jasoko ditu, ikastarora etorriko denak, tresna horiek jasoko ditu eta erabili ahal izango ditu.